Uno de nuestros centros intentar transmitir este tipo de cosas de la en la medida que se pueda, que la gente se motive y tenga ganas de hacer poco a poco, nunca hay que hacer cambios drásticos porque la cultura nos encontramos pero sí que se está dando Bizkat, sortu zen aurrek urtean edo talde bat sortzeko, etxeko lanen inguruan eztabaidatzeko, eta pixkat honen arrazoia izan da, zergatik haur bat hezkuntzan sartzen denean oso motibatuta dago, eta bukatzen duenean ez dago motibatuta. Orduan, horren inguruan pixkat ikertzeko behar bat ikusi genuen, ikusteko egiten genuen lana, benetan baliozkoa den, edo pixkat ere erantzun bat aurkitzeko zalantza horiei. Eta bibe askera aztertzen, egon diren ikerketak, eta zer aurkitu dugu. Bai daudela sinesmen batzuk, etxekolaren inguruan, lan ohitura batzuk eskuratzeko, balio dutela ikasitakoa akademikoki lorpen handiagoak lortzeko, eta seginen benetan ikertzenea sinesmen horiek ze oinarri zientifikoa zuten, eta aurkitu duguna izan da, benetan ez dagoela korrelaziorik bidaltzen diren etxeko lan kantitate eta gero izan dezaketen arrakastak akademikoaren artean. Benetan probetxuzko errendimendu horiek ez izateaz gain, ere izan daitezkeela kaltegarriak, badituzela arrisku batzuk. Batez ere kantitate aldetik eta ere lan motak bidaltzen, edo orain ze lan mota bidaltzen diren aldetik. Ze arrisku aurkitu ditugu? Alde batetik sortu dezaketela estres handi bat ikaslengan. Estresa bai egia da beharrezkoa dugula azkenean lan bat burutu behar dugunean, estresarekin tentsioa sortzen digu eta hori egiteko gaitasuna ematen digu, baina egia da estres hori egunetan zehar luzatzen bada eta urtetan zehar, kronikoa bihurtzen bada, dago demostratuta izan dezaketela ondorio kaltegarria gure garunean. Estresak kronikoa denean sortzen du aldaketa neurokimiko bat eta egiten diola kalte garuneko alde bat hipokanpoari dela memoria emozionala gordetzen den lekua. Horren kontu zandiz, ibili behar gara ere etxeko lan kantitatet bidaltzen diren moduarekin. Oso garrantzitsua dela ikasketa prozesu guztietan emozioa izatea paper oso garrantzitsu bat. Emozioek egite dutena da gure motivazioa piztu eta motivazio horrekin sortzen diren edo pizten diren bide neuronalak gero laguntzen digute nahi dugunean arreta jartzeko, ikasketa benetan esanguratsu izateko. Dago ere sinesmen bat, utziko denbora libre aurrari arratsaldean, hobeto zerbait egiten egotea, nola utziko dio jolasten horrela ez du ikasiko, baina hori demostratu dago ez dela horrela. Jolasaz haur baten beharrik handinetako bada, jolasaren bidez ikasten da, eta hau guztia lortzen da plazer bat sortzen dugunen aurrarengan. Orduan, jolasarekin zer egiten du aurrak? Egiten da ikertu, gauzak ukitu, sentitu, sozializatu, eta horrela ikasteko bere modua. Orduan, zer arrisku dago etxeko lanekin? Askotan oso estatikoak direla, eta egiten duguna da pixkat kalte garunaren eboluzio normalari.